Kaixo, herritar maitiek. Dano jarraitzen azue, ez da. Badakizuelako, gauza danetaz enteratzen naizela. Nei, erosketak egiteko, herriko denda gustatzen zaizkit. Gertuko edielako. Denda batea jun da galdetzen zuena. Aizukoro, ze moztik joe zure hernia hori? O, semiek ze azkenien etxetik aldun aldu. Olakuek. Edade batetik aurrea, ni behintzet, enotxoak egitako. Aio! Egarra dago. Hola biltzen naiz danetaz enteratzen, gero zuei kontatzeko. Nere jarraitzaile matiei. Txutxumutxuek. Hortakore barilotulako bertan erostiek. Eta gainea, berriketie luzatze bali mazait, ez da inungo problemaik. Tatxan! Enkarguk eskau eta Plaza Berdurako takilan antxio deien ere zai. Erreginen pare bizira izerrien. Zein da nire mizilue? Nik honena bakarri nahet, kalitatie. Punta-puntako produktu eta zerbitzukin bakarrik atea ezaket nire bertzeik honena. Erdipurdiko produktuk ez dake derrekuik. Nire emetak lortzeko bidelagun honen ezin gura berdet. Konfiantza osudaket nire ekipukin, herriko ekipukin. Ilea paintzaile, estilista, nutrizionista, entrenadore pertsonalista, dena hemen, nire azpeitia. Herrian erosti bezalakoik ez dao. Nik dena erosio horretiken praitet. Taula ez da hankazartzeik. Ez da paketeik itzuli berrik, ez da utxegiteik, nik konfiantza oso zerozpeit. Ez haizu ikusten eskaezuna eta jasatzuna ez da lehuela. Pulsazioak. Ni lasaina nire burukin. Nire formakuntzikin arrakasta lortzen lagunduko izut. Ta arrakasta gertu dago, herrien. Altxa sofatik, ta segi kalea! Kaixo jarraitzaile, mundue gaxo dao. Ezkerrak goazpeitien bizigean da ez mundue. Jasangarri ezea, parrandan askoititik oinez bueltatzezea, alberkan garbitzea dituzu erropak, 2007-tiken txosnako bazo igualakin zabiltz, bate jasate zaitu. Esfuerzo gehiago indezakezu. Inoiz pentsa ezu, zure ana aiatzeko internetez ezkaezun pakete hori, zenbat abioi, tren, txalupa, transatlantiko, kamioi, ferrokarril, karro, eta furgoneta moitu berrizeteien. Bukau da hori dana. Itxibihiek eta imaginau zure buruen enkargukeko bizikletako karritue eta danak barruen imaginatzituzun produktu, zerbitzu eta langile danak. Gure kontsumo joerak ere erabaki politiku dielako. Kontzientziz jokau eta erabaki. Bertaneko bizikleti lapurtzie, gure buri lapurretaiti da. Oli! Ongit horri nire zukaldea. Nire errezetan ospiek badauke zergatile. Gertutasuna. Nik gertutasune bilatzet erosketak iteako orduen. Aurrin dauketan pertsonik asesoran azala. Zemozko mingaine daukezu gaur? Arraie preskue da? Tomateik bai? Nire zukaldie herrikoie da eta herrikue da. Herrien diseinau ziben neurrira. Lantresnak ere herrien erositako dira. Bertan, badakit nun zer da nola erosi. Deseatzen hau bertanen temporada hontako kolekzio berri ezautzeko. Goizero irrifarra nekea eta negarra alboa igunak mendea dirudi ordea zorionak hartzela bihurtu zorrela hautatu bidea badago aldea erori edo estela naztu beta dap-tap elkarriekin dap-tap airean goa zuk nirekin dap-tap nik zurekin dap-tap airean goa zuk nirekin dap-tap nik zurekin dap-tap kolosala izango